Remintxe gurekin, Podemos alduguko komunikazio idazkari Andeka Larrea. Egunon, Andeka. Kaixo, egunon. Bueno, egoera politikoa aztertzen saiatuko gara jarraian eta aktualitateak ala markatzen digulako polizia operazio bat hartu behar dugu izpide zer baino lehen, lau euskal herritar atxilotu zituen atzo Guardia Zibilak represaliatu hoiei ongi etorriak antolatzea leporatuta, sortuko kideak dira lau atxilotuak. Nola baloratzen du Podemos alduguk atzoko polizia operazio hau? Bueno, alde batetik harridurarekin, ezta? Atzo, bueno, pues entzutean hori atxiloketak egon izan zirela, bueno, pues sortu zitzaigun sentsazio hori, ezta? Harridura eta are gehiago, bueno, gauean oker ez banago, pues entzutean edo jakitean libre geratu zirela atxilotu guztiak, ezta? Orduan, bueno, hori ikusten da, bueno, hartutako erabakia, ba, detentzioa zela bat ere beharrezkoa. Eta gero, bueno, pues alako operazio polizial, judiziala, bueno, pues beste Euskadin beste garai bateko operazioak ziren, ezta? Eta orduan, bueno, pues entzorretan guk egiten dugun irakurketa edo lengua ausnarketa, ze gero, bueno, ezagutu behar da, zeinek diren, leporatzen dieten zikieten delituak, ze momentu oso orokorra da akusazioa, baina hori, ezta? Bueno, pues bizidun egoera do testu inguru bueno, pues delituren zantzuren baldin badago eta kasorretan, bueno, ongitorriak balira kasorretan delitua, bueno, pues normaltasunez ez da, deitzen diete, edo deitu aldiete baitegira juteko eta ez da beharrezkoa, bueno, pues beten zinua edo operazio polizial bat antolatzea. Orduan, bueno, jarraituko dugu bide judiziala, baina zentzuretan, bueno, pues gure lengo zentzia izan zen harridura, eta gero, bueno, bestaldetik egin behar da beste irakurketa, eta da, azken urteotan izan dako bueno, polemikak eta ongietorriak judizializatuak izan zirenean epaile guztiek esan dute, bueno, han ez dagoela inolako deliturik eta beti kokatu dute bueno, pues adierazpen askatasunaren arloan, ezta? Eta gero, bueno, ondaiteke, eta jakina badakigu egon badagoela eta guk gure jarrera daukagu, bueno, arlo etikoan beste irakurketa iritzi edo analisi edo irakurketa desberdinan ongi etorri buruz, baina judizialki antza denez ez da inoiz ezer egon eta bueno, pues ikusita hori egoera hori dala zaila da pentsatzea delitu hauek gero gauzatu alizateko. Bueno, baina alaxe, esnatu ginen beraz atzo polizia operazio batekin lau euskal herritarren atxiloketarekin. Gaiez erabat aldatuta atzo Donostian kursalean Basque Railway 2020 jardunaldia egintzen, bertan izan zen Jose Luis Abalos Espainiako garraio ministroa, esan zuen ez dakiela HTA 2023 urtean amaitzea bideragarria izango den ala ez. Bueno, hortxe HTAren eraikuntzaren amaiera ez dakigula, noiz ze iritsiko den? Bueno, da, beste atzerapen bat, bueno, aziko bagina hori hemeroteka irakurtzen, bueno, pues topatuko genituzke beste data batzuk azken urteetan esan dakoa, ez da? Ezakit, noizkorako egongo litzateke abiaduriko handiko trena, edo Bilboko edo Gasteizeko geltokiak, eta, bueno, pues berriro daukagu beste atzerapen. Alde batetik normala da, zemen daukagu, bueno, pues, azpiegitura erraldoi bat, eta soberan dakigu, bueno, zenolako atzerapenak egoten dira normalean azpiegitura publikoetan batez ere, ezta? Hori da alde batetik. Gero bestetik esan behar da, bueno, pues atzo ikusi ginuen beste, bueno, pues operazio publizitaria bat esateko, bueno, pues oie, etorriko dala. Por fin, etortzen bada, ironiaz. Abiaduriko handiko trena 2023, ezta? Esan zuten eta hitz egiten zuten gainera hori prezio ez da 8-12 euroko biletea juteko, pues bueno, pues Bilbotik Donostiara, Bilbotik Gasteizera edo Gasteizetik Donostiara. Claro, horrek bueno, irakurketa egin behar da honetaz, ezta? Hau da, antza denez oso merkea irudi presioa eta aquí egin beharko genuke izango litzateke, bueno, galdetzea, zein izango da
ipiniko diren diru publikoa, ze normalean beste herrialdetan presioak ez dira olakoak, normalean gareztiak dira eta, bueno, baina hartzen da, edo esaten da, abiadurkondeko trenak dira, bueno, pues, oso gareztiak, eta jende arruntak akotxartean, bueno, ezin dugula ordaindu alako transportea. Orduan, bueno, jakin beharko genuke zein izango den ekonomikokin eragina urrengo urteetako aurrekontuan eta zen olako zerbitzua emango den. Momentuz dira guztiak zalantzak eta esan bezala, bueno, pues alako azpiegitura handietan eta batez ere hau eta estrategikoa izan denez Eusko Jaurlaritzan azken urteetan zalantza asko sortzen dira eta bueno, pues jakin arte edo ikusi arte nola gozatu dire gauzak, pues izango dugun zerako seguramente. Mm-hmm. Bueno, itxoen egin beharko dugu beraz, esan duzu azpiegitura hau estrategikoa dela Lakuako gobernuarentzat eta tartean aurrekontuetan ere, ezta, atxetera ba dirutza bideratuko da 2020 urtean ere Podemosen babesarekin onartu ditu aurtengoan Lakuako gobernuak urteko aurrekontuak, bueno, kontraesanen bat eragiten aldio Podemos alduguri EAJaren aurrekontuak onartzea, ikusi dugu azken urteetan EAJaren politika ekonomikoa besteak beste gogor salatu duzuela Podemos aldugutik, esandakoa kontraesanen bat eragiten du aurten eman duzuen pausuak. Bai, bueno, bitxo, alde batetik gure kontraezanak onartzen ditu, normaltasun osoz eta lasaitasun askoz, gainera politikan, bueno, pues hori, bakoitza bere erabakiak hartu behar ditu, alde bakoitza bere erabakiak eta momentu batzuetan hartzen ditu erabakiak, eta kasu batzuetan, bueno, pues kontraezankorrak izan daitezke. Baina nik beste irakurketa egingo nuke aurrekontuei buruz, eta alde batetik nola, bueno, aurrekontua akordio horrekin lortu ditugu neurri batzuk eta guk ipintzen dugu fokua bai arlo sozialean, politika sozialetan eta nola neurri sozial batzuk lortu ditugun akordio honetan, ezta? Eta bueno, gehienetan erabiltzen den markoa da hori, ezta, nola igual behar bada elkarrekin Podemosen kontraezanak edo nola babestu EAJaren eredu ekonomiko neoliberalari, bueno, nola babestu aurrekontu hori, ikutik esaten du justo kontrakoa beste markoa kokatu aldala hau, ezta, eta da nola EAJak onartu zituen momentu batean gure agendako gaiak edo gure programatik ateratako proposamen batzuk, ze guk eraman gendune programa aurrekontu hauetara eraman dugu eta adostutako neurriak gure programako neurriak dira. Behar bada ez dira guztiak, ez da gure programa osoa eta zuk aipatu dugun adibidez abiaduriko handiko trenaz desadostasun nabaria eta zauna daukagu Eusko Jaurlaritzarekin, baina horrek ez duketzen akordioa lortzeko aukera, ze, bueno, ikusten dugu eta ulertzen dugu, orain euskal gizarteak akordioak eskatzen dituela, eta guk egin dugu, bueno, pues, geure apostua, geure lana, pozik gaude, lortutako neurriak, eta 2020an, bueno, pues, izango ditugu neurriak, batzuia, adibidez, diru sarrera bermatzeko errentaren igoera da adibide bat, baina beste bat dago, berdintasun alorrean, prekaritatearen kontra borrokatzeko neurriak, eta, bueno, zentzurretak guk, pozik gaude, bai? Onartzen, bueno, kontrazanak beti egon daudela, egon daitezkela, eta gu prez gaude gure kontrazanak onartzeko, baina, bueno, beste irakurketa hori, marko hori aldatzeko, behin baino gehiagotan, ez legoke gaizki eta ulertzeko, bueno, pues nola, eskerreko indar batek lortu dituela neurri sozial batzuk, eta nola lortu dituela, gobernu batekin, hau da, Eusko Jaurlaritzarekin desadostasun asko dauzkagu, gu beste eredu politiko eta ekonomiko dauzkagu, baina momentu puntual batean akordio on bat lortu dugu euskal herritarrentzat. Bueno, aurrekontua esango dugu, ez da, gizartearen beharrak asetzeko tresna bat dela, eta gizartearen beharrei begira edo, datorren asteko hitzordua aipatu nahi dugu, handeka greba orokorra deituta dago, datorren ostegunerako, urtarriaren 30erako, Euskal Herriko Eskubide Sozialen kartak deituta, Lander Martinez, Podemos aduko idazkari nagusiak hitz egin zuen gaiaz pasaden astean, esan zuen berak ez duela grebarik egingo, kutsu elektoralista duela deialdiak,
eta ez diola gainera konfidantzarik eman Espainiako gobernu berriari. Podemos aldugutik nola baloratzen duzu greba deialdia? Bueno, hau da alde batetik, bai, zuke patu duzun bigarrena ez da, bueno, gobernu berrian martzan, estatuko gobernu berrian martzan dago, atzo bertan beste neurri garrantzitsu bat adostu zuen sindikatu eta patronalarekin, gutxieneko soldata igotzeko beste 50 euro, da neurri sozial oso garrantzitsu, eta batez ere, bueno, langileentzat, edo bereziki prekaritatean bizi den langileentzat berri on bat da, eta guk hemen gure hausnarketa da hori hau da, bat gatoz deialdi honetan planteatzen diren errebindikazio gehienekin, bereziki gora dezagun nola sortu zen deialdi hori pentsionisten mugimendutik, eta pentsionisten mugimendutik daukagun harreman oso ona, eta are gehiago pentsionistek planteatzen duten eskaera agenda edo errebindikazioekin guztiekin bat gatoz, eta gure agenda politikora eraman ditugu neurri horiek, eta beste neurri bat estatuko gobernua hartutako beste neurri izan zen, bueno, pentsioen igoera, ezta, 0,9 eta konpromisua, eta konpromisu hori da pentsio duin eta justuak lortzeko konpromisua. Horrek eskatuko dau denbora ze, bueno, Toledoko ituna edo sistema aldatu egin behar da, prekaritatearen kontra borrokatu egin behar da, eta neurri horiek ere agertzen dira Alderdi Sozialista eta Unidas Podemosen arteko akordia. Orduan, bueno, normala da eskatzea demora, ze, bueno, pues, gobernuak 10 egun daramatza, eta, bueno, hiru erabaki garrantzitsu hartu ditu ja. Espero du urrengo egunetan, urrengo asteotan, beste neurri batzuk hartzea, baina gutu guztien dugu, bueno, han ipinita dago agenda sozial bat, eta zentzu, bueno, edo hain handi batean, Unidas Podemosi esker izan da, ze hori gure errebindikazioak izan dira, gure programatik ateratako errebindikazioa gutxineko soldata da bat, baina pentsionisten mugimendutik sortzen diren eskaerak dira beste batzuk, eta gero, bueno, alderdi bezala, guk esaten duguna, da, bueno, guzen dugu, zilegiak direla errebindikazioak, baina deialdiarekin ez gatozela bat, baina errespetu osoz, bai, deitzailearekiko eta gainera badakigu gure militante, Podemos aldugu militante batzuk, edo askok egingo dute greba, ze militante horiek mugimendu sozialetan daukate militantzia ere, orduan, bueno, normaltasunez hartzen du greba, eta, bueno, eta espero du gainera normaltasunez egitea, eta guk ere konpromisoa hartzen du, hau da, planteatzen diren errebindikazioak lortzen ditugun akordioetara eramatea eta gauzatzea, hau da, bueno, errebindikazioetatik neurri zehatzetara. Aipatu duzu prekarietatea, eben sindikatuek ez da, salatzen dute, lan munduan gaur egun izugarrizko prekarietatea dagoela, pentsiodunei begiratuta, egoera ere kezkagarria kasu askotan, besteak beste hor ere, ba, alargunek bizi duten egoera dugu, 1.080 euroko gutxieneko pentsioak exigitzen ditu pentsiodunen mugimenduak, dio, zenbateko hori beharrezkoa dela, duinki bizitzeko, beno bizi, enplegu eta pentsio duinen alde dago, hain justu deituta datorren asteko greba orokorra, uste duzu beraz, Espainiako gobernu berriak bermatuko duela bizi, enplegu eta pentsio duinak izateko aukera? Pues espero dut baiez, sinatutako akordioan horiek edo neurri horiek argitasunez agertzen dira, hau da, prekarietatekin bukatzeko neurri batzuk eta neurri zehatzak, pentsio duinak eta justuak lortzeko edo babesteko konpromisua, eta lan esparruan orokorrean, bueno, prekaritatea bukatzeko neurri desberdinak nik dakat, ez duk esango esperantza, zera, bueno, nire alderdia sinatu duen ez akordio hori, nik, bueno, uste dut, beteko ditugula konpromisuak. Ez dakit nolakoa izango dene prozesua eta zenbat denbora emango duen, baina
esan bezala, amarre egunotan hartutako hiru erabakiak, pentsioak, gutxineko soldatak eta emergentzia klimatikoa deitzea, agertzen dira akordioan, eta ja orain dira neurriak, lortutako neurriak. Ni pozik, bai, esperantza eta espero dugu, bueno, pixkanaka, alako situazioekin bukatu alizateko, segia da, etorkizuneko pentsio duinak eta justuak lortu alizateko, orain, ematen den prekaritatea batez be gazteen artean eta batez be emakumeen artean, eta hor daukagu beste arlo bat, eta dira, bueno, zainketa lanak deiturikoak ordaintzen ez dena, eta gero bueno, politika feministen bidez ea desberdintasunekin bukatu al dugun, ezta, eta berdintasunaren alde nik uste hau konpromisoa Euskadin Elkarrekin Podemos bezala edo gobernuan Unidas Podemos duen konpromiso hori berdintasunare alde oso argia da, eta zentzu horretan, bueno, pues hori gobernu berri bat da, ezkerreko gobernu progresista, ezkerreko gobernu bat, eta hor daukagu aukera interesgarria. Nola nahi ere, hori okerrez banago, Pablo Iglesiasek esan zuen, kritikak beharrezkoak izango dira, mugimendu sozialek, eta betere sindikatuek, eta eragile desberdinek, bueno, euren kritikak plazaratu behar dituzte, eta gobernuari esan, eta gobernuari kontrolatu eta markatu ibilbidea, eta, bueno, pues, zaiesteko edo lortzeko guztion artean finkatutako helburu batzuk, eta kritikak beti izango dira ongietorriak, ezkerreko espazio batean beharrezkoak dira, baina gero ez galdu iparraz, nahazten baldin badira beste leku batetik sortzen diren edo etortzen diren kritika politika batzuekin, hor daukagu, bueno, pues, giro politikoa nahazten da, ezta? Eta hor daukagu, bueno, eskuma oso bortizki gobernuaren kontra, eta, bueno, pues, interes eta botere batzuk gobernu honen kontra. Beno, ba, legealdia hasi berri, esan duzun moduan ikusiko dugu, nolako erabakiak hartzen diren Madrilen. Momentuz, egia da baita ere, pentsiodunen mugimenduak esan duela, uneko 0,9ko iguera hori ez dela nahikoa, beno, ikusiko dugu neurri berriak iristen diren. Amaitzeko, elementu bat, greba politikoa dela, ala esan dute ahotxe ezberdinek. Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kidea, aste honetan, hementxe naiz irratian izan dugu, zioen hori esatea, bueno, tontokeria bat dela, greba guzti ziak dirilako nola baite politikoak, zer iruditzen zaizu, ez da bai dau? Bueno, greba eta ekintza sozial eta ekintza politiko guztiak berez politikoak izaten dira, eta politikoak dira, ze, klaro, igual daukagu ohitura txar bat politika arlo zehatz batean egoteagatik eta da, bueno, pues bereizketa egitea, ez da? Alde batetik daukagu mugimendu sozialak, sindikatuak eta beste eragile sozialak eta beste aldetik alderdi politikoak. Nik da nire hausnarketa personala, ez da? Politika dana da, eta greba, bueno, esatean politika dela, ulertu egin behar dugu, bueno, pues bilatzen duela eragin politiko bat eta ekintza politiko bat bata greba, manifestazio bat bezalakoa, eta, bueno, zentzorretan da, egin behar dugune irakurketa. Baina igual, azpimarratzean edo azpimarratzean zeanan, izatean politikoa dela, da behar bada pues, greba honetan ez dira planteatzen bakarrik. Normalean, greba orokorretan planteatuak izan diren, tradizionalki, salbuespenak salbuespen, tradizionalki, eskubide laboralak edo arlo sektorial batean kokatutako eskaerak, baizik eta, bueno, beste eskaera desberdinak planteatzen direnez, eta nola apelazioa oso, markatu, oso zuzena denez, gobernu desberdinei, okerrez banago, bueno, Eusko Legebiltzarrari, baita Nafarroako gobernuari eta baita estatuko gobernuari, bueno, planteatzen diren errebindikazio horiek, bueno, pues igual berizketa hori egiteko. Beno, ba, alaxe, joan zaigu denbora, goizeko 9:35 minutu, gaur bonaino, Podemos aldu komunikazio idazkari, Andeka Larrea, eskarrik asko, eta egunon.